Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, Iruritako Zaldubi poligonora joanen gara, eta bertan Arozberrin Jesus Urrutiarekin egonen gara. Berak azalduko digu Xilotite markako plastiko aurten nola heldu den, ze ezaugarri dituen, eta baita ere nola ez, Arozberri enpresan zer eskaintzen duten. Ondotik Baztango udaleko hondakin teknikaria den Mire Meokirekin egonen gara, eta berak bereziki, pixko bat organikoa kudeatzeko ze berrikuntza gehitu duten azalduko digu, eta azkenik saioari amaiera emateko sindikatuaren atalean, Gipuzkoako ENBA sindikatukako Xabier Iragolarekin egonen gara. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan lehenbiziko geldialdia Arozberrin egin dugu, badakizue Iruriten hemen kokatzen dela, Iruña sarreran ere, arre ondo hortan ere, eta gurekin nola ez, Jesus Urrutia dugu, urte haunitz sektorean lanean, esperientzia handiko gizona, eta Jesus, gezurra ematen baldin badu ere, berriz ere hemen gaude, urtea ziztu bizian pasatzen da, eta ja poliki-poliki handikan fresko egiten du, baina eguzkia ateratzen hasi du, eta horrek seinale belarra mugitzen hasiko dela, eta hortarako belarra egiteko eta prestatu behar gara. Eta prestatzeko noski silo boloak egiteko, ezinbestekoa da plastiko on bat izatea, eta horretarako Xilotite markako plastikoak saltzen dituzu zuek, baina pixko bat gaian sartu aurretikan, ez dakit zer nolako egoeran zaudete lehen sektorean, pandemia dela eta, gauza bat dela eta, ordezko pieza direla eta, gauza asko garestitzea dela eta, zer balorazio egiten alduzu. Zua bintzat zuen partetik zuen esku dauena, beti bezain ongi eskaintzen duzu ez? Bai, lehenbiziko duzera ditugu prezioak eta margenak edo eta gehiago ajustetu, denen artean hemendik ateatzen garen. Aurten dugun arazoa handiena da, produktu gehienekin bezala, alde batetik goratu direla prezioak, eta bestaldetik produktuik ez dela. Aurten hasi gara bilibete lehenago, fabrikatik ez zakuten, muitzeko, porque materia prima falta zutela, eta orduen erosketak albezien laster eskatzeko, hori duen arriskoakin. Zeratik eskatzen baduzu produktua, eta hori garezi, eta bazien bentzatu, jausten dela 3 urte buren. Ordena pasatuko, baina pasatzen ardena, guretako kalte gorri izango zen bai. Baina, besteletik zerbizu hori eman behar da. Behar bada dezerak ez dute pensatzen bolan, baina gero behin belarra hasten dela, o demora txarreten badu, torko dira bilat ezparime daukagu, ez dugu zerbizio hori ematenar. Bai, orduan zuek aurten aurre ikuspen bat egin duzue, eta hemen ja baguzue biltegia momentuan estok bat ere, Xilotite, azkenean badakigun marka askok konfiantza bat ematen dutela, eta garbi dago, ez, Xilotite markako plastikoa, boloak, silo bolo horiek egiteko, bezeroa badaki garantia bat dela, ez? Hori garbi duzuzuek ere ez? Bai, betitik zen lehenbizikoa hasi zena, lehenbizikoak teknologi berria ezartzen dituenak, eta beste fabrikak ikusten dugu, kopiatzen dutela. Bakarrik kopiatu urduko, gazten dira 3 urte, eta produktu bat atrazio, beti lehenbizikoa hasten dena, beti badu aurrerapena, ez dela. Bai. Eta horregatik konfiantzia handi daukagu. Beti garestixago izaten da, baina nik beti ezten dut, bola batian azkenean zentimo batzu diret, uste azkenean egun euroko batekin dutenak batzun bola, egun eurin gauze da. Orduen batzuten hobeda segurtasun batekin nahitu, garantia batekin, produktu on batekin, eta testatu den produktu batekin. Bai, Xilotiten kasuan azkenean esperientzia handiko marka da, eta hemen ere berrikuntzakin dire, ez? Horren dela urteko atri hasi zenetik momentuan eskaintzen duen produktuan alde handia da, eta alde handia, hasitaia neurriak adibidez, ez? Ezagit momentuan ze neurrekin lan egiten duzuen? Bai, hemen kostatzen da, sartzea, gehien diak nahi izaten du, 25 mikro izaten du, loditasun ez dara. Oden editen 22koak, eta produktu honak dira. Produktu honak dira, zeratik egiten dituzena da, prensatu aurretik, kalidea bera du, kantidea bera, baina da prensatua, bai? Oden prestatzen duelaik, oxigeno gutiago pasatzen da, barruko alderatoren konservazioa
hain ona hobea egiten du. Kostatzen da jende pixkat esplikatzea hori. Jendea jakin behar du, azkenean silobolo bat iten delikan, ez dela helburua bakarrik tapatu eta itxuraz tapatua geratzea, azkenean hor barreni bada lehen gai bat, produktu bat, eta nahi duguna da, zindak bazkatzen dugulikan produktu horrekin, alik eta kalitate gehienekoa izatea produktua bera, ez? Hori da. Porque proteina beti ezten dire ikusteko kalitatea, beharko zen kimikamente analizatu, zileten buruan bola kanpoan egontu onduan, behar da analizatu orduan ikusten da, garbiki, zein den materia hona eta zein ez, bien produktu plastikoa eta bien barnekoa ez dela. Horretik, hau izan dez, diferentziazioen tiki horik egiten duena du kalitate on bat izatea, produktuak. Azteko belarra moztu behar da ere momentu egokian, ez dena da. Abeltzen niak badakite ez, eta nekazariak, bere profesionala dire, baina horra hasten da, momentu egokian moztetik, eta pausu guztiak seguruak emanez, ez? Albarime da bai, batzuten pasatzen dena da, baina denbora txarra eta txarra eta txarra, bizetik igual belarra sobera onditu da ez da. Beti dute lore atregin zin, behar dela moztu, gero pixka sekatu idortu, eta gero albezin fite behar dela plastifikatu, bai? Eta toki egokian altxatu. Beti da xutiko bedela altxatzea, zerengatik haizea eta uria zailago da sartzea barrura. Lehen sektorean lan egiten ez dutenak, batipat herritar edo hiritarrak, askotan bastan bezala olako parajetara etortzen delikan, ikusten dituzte boloak hor pilaturik, eta batzuk beltzak, beste batzuk txuriak, beste batzuk berdeak, koloreak. Ze garrantzi du kolore bat edo beste, ez du garrantzirik edo estetiko gauza da? Bai, hau nahi aldiz dire, esperientziak izen dituztenak bakoitzak ez dela. Batzuten pasatzen da, ez gauza rarra pasatzen dire, toki batzuten xoriago beleak pikatzen dute, kolore batean eta bestean ez, eta bestean da rebez, eta ordeen pixkat zaila da, bakoitzak dut bere esperientziak. Printzipioz, denak ainona dire, momentu batez berdea zen pixkat delikatuago, porque bazituen materia prima batzuk pixkat sensibiliago ez dela, eta ordeen degradatzen zen aizago. Baina oraia lortu dute eta ez. Orduen, merkena da beltza nola petrolotik heldu den, kolore beltza da merkena, eta gero hortik egin zin, patzen duzu beste kolore bat, pixka garestitzen du. Gero baditu bere abantailak, toki bero batean, beti beroa ez da konbeni. Toki batean entzimatu ude guztien 40 grado, 45 grado, hobeda xuria, zergatik xuriak egiten duena da, iduzkia repelitzen du ez dela. Orden hori erreixa da konprobatzea, bat eman duzu bola bat, eskue bola bat beltza, ez da xurie, ikusi duzu bola beltza berotu dago eta xurie dago hotzako. Hore, dependitzen du pixka klima. Hemen Tokioketan beltza ongi da eta merkena da eta, bueno, bakoitza bere guztua. Gero plastikoa, azkenean plastikoa dakigu gero, behin boloa ireki ondotikan, orden belar hori aprobetxatzen dugulikan, plastikoa eratzen zaigu, ez? Badakigu plastikoak ere inguru giroarentzat zer nolako kaltea egiten duen, ez baldin badongi berziklatzen, ez? Bai, dudik gabe. Hemen momentuan Dueretxek eta gobernuak retiratzen dute, Europa mailan badute urte batzuk, hemen Frantzia merian, iparraldean eta Frantzian ere bai, kobratzen dutena, eguntarotean euro tonelada reziklatzea, bai? Hemen beti direkten martxuan, usteko martxuan hasi behar ziren, usteko martxuan uste dut momentan ez dira hasiko. Horren, bola bakoitza suposatzen du, bortzegunoko zabaltasuneko batian, suposatzen diru laburo eta zazpitarrikoan igual 6 euro, bai. Nio momentu ziduri du ez dira hasiko ina. Orduan, martxuan sartuak gaude, poliki hasiko da jendea mugitzen, jendeari ze gomendatzen dugu, badaki gutxo bera urtero zenbat behar izaten duen, hasteko erosten, reserbatzen, nola, zein izaten da prozedura? Bai, dudikabe baietz, momentuen beti zerbizua maten dugu albezin ongi, baina gu beti kezkatuk egoten gara, hemen ikusten dugu batzuten badi 30 pare, eta repente igual 3 egunez denak aten dira ez dela. Orduen, hobe dute aurretik erostea, prestatzea, porque ni prestatzen dut, ez dela merkeago gango. Diaman zekuten epe bat eskatzeko zen urtazken lehenago, geroztik goratuko zera, ez du galdin prezioik ere, nolabaitu neskatorean utik, honi baditu estokean, ez dela. Baina nire ustea zobe da, astirekin erostea eta prestatu egotea, ez delako merkeago gango. Gaina, gure zonalde honetako baserritarrak zorionekoak, azkenean Arozberri bertan dugu, eskura dugu, eta zuek zarete Euskal Herritik kanpo ere, Espainia mailan, zuek zarete produktu hau eskaintzen duzuenak, ez, banatzen duzuenak. Bertan izatea etxe ondoan, zorionekoa da azkenean, ez? Bai, ez dugu gu bakarrik babetzen, hemen baditugu kooperatiba, ditugu toki profesionalak, beste tailerretan, orden horiek ere saltzen dute, klientiak nahi duten tokien erosten dute, baina beti gauntza hartzen du silotit eskatzea, porque produktu hoberena delakotz. Ongi, Jesus, zuek zarete silotite markako plastikoak saltzeaz bakarrik bizi, tresneri asko duzue, tresneri ona, beharrezkoa dela gaur egunean
ongi lan egiteko, jarraituko dugu pixko bat solasean Kubota markaren inguruan, eta ea, zer duzu. Ederki. Esan bezala, Jesus, hementxo ikusten dugu aski dotore, laranja koloreaz apaindua, eta Kubota. Kubota marka izena, geroz eta ezagunagoa dena Euskal Herri mailan ere, eta zuek ere, erabaki hori hartu zenuten, aurrera pauso hori eman zenuten, eta ezakit bat zeintzuk izan diren arrazoiak aldaketa hori egiteko edo Kubotari olako konfiantza eskaintzeko. Bai, alde batetik, alde batetik mandakute zona handiago bat, bai, Euskal Herri mailan saltzen aldugu produktu hau. Gama oso handia du, baditu txikitek handiagoak, handiak berriak gainditu ateatzen gero eta gehiago, fabrikatzen. Eta beste aldetik ikusi du, kalidad aldetik gure ustez produktu bat oso hobia dela, bai? Horrengatik ematen du fabrika berak 5 urte garantia, beste marka batek ematen ez duena. Garrantzitsua da ez, guk azkenean gauza berri bat erosten dugu likan, konfiantza dugu marka edo produktu horretan, baina bazpare esaten dugu sortatzen balda duzen arrazoi normala ez dena, badakigu enpresak erantzuten duela, ez? Eta 5 urte honiz dira lanean arita. Bai, porque edozein gauz pasatzen da, autoetan, automarka benetan, tratoro benetan basten diren gauzek dire, benetan basten dire, eta 5 urte ematia, bezeroari erosten denari ematen dio garantia handi bat, tranquile gelditzen ardena. Egia esan ja haunitz naranja ikusten da ez, belagaietan, lanean, baserritarrei, eta hori seinale hasia direla animatzen eta erosidunak gustora dagoela, ez? Bai, oso gustora dauzi, zeatik konsumo txikia dute, direzio oso handia dute, oso ongi bukatua dire, Kubotak esperientzia handia badauka, obretan ere, makina reto toketan, baditu honiz esperientzia, hauniz makin baditu, uste dut munduan motorra fabrikatzen duen handiena dena, eta ikusten dugu luzerat produktu hon badela eta futura guretako dela. Bai, zuek ez zarete Arozberri atzo sortutako enpresa, eta tresneri eta traktore eta unitz saldu dituzue, beste marka batzuetan ere, baina zuek hor zaudete, ez bakarrik berria saltzeko, baiziketan leheno ere saldu zuen horiekeri eta duzen ere, moldaketak eta zerbitzu eskaintzeko, ez? Bai, dudik, bai, ez, gure bezeroai eta nahi duenai, dendetuzten da kanpotik ere bai, konpontzera traktoriak, baditugu lehenoko markanak eta beste markenak ere, ekipo diagnosis egitekoak, kambio originalak, horregatik bezuak egon ditzen tranquil, zerbitzu bere emango digure eta guztu hondekin gainera, tortzen marine dira, hori da bai. Etorkizuna lehen sektorean egin nahi duenak badaki, ez? Gaur egunean teknologia, tresneria profesionala behar dela, eta erabaki hori hartu behar da. Bai edo bai, ongi pentsatuta, gauzak ongi aztertuta, eta diru irtera bat da, baina hor ere diru laguntzak izaten dire, ez? Pixua eta adi egon behar da ze diru laguntza diren, eta aprobetxatu, ez? Bai, beti ez dute ematen, bezeroan ez zuten diru laguntza dena, baizi, momentu batzuten izaten dira eta ongi izaten da aprobetxatzea, eta sumatzen dugu guk ere, denak ekipo batean gara, denak kate bada. Orduen klientia ongi berime daie, negazio ongi berime daie, gure ekekin batean ongi guazi. Ez parime du sosik eta justuen edere, gure justuen gabiltze, bai. Orden hori berian, martxoan gara, martxoan lehenean gauz, eta apiriren artia bada denbora epea nahi duenak subentzio batzuk eskatzeko. Ez dut klientek egienak jakingo dutela, hori azten diotet, bai. Orden proformak aigara egiten, jendeak sartzen ditu, eta torzen bada laguntza ongi etorri izan daiela. Guzti hauetan Arozberri lanean zaudetela, traktoretan adibidez, izugarrizko aldaketa izan du, ez? Urte hauetan bereziki zer ikusi da aldatu dela batipat? Bai, elektronika sartu da gehiena, ez? Ni beti ezten dut, ezakit zaute barkatiko behar bat, baina makina agrikolan dagoen mekaniko bat, normalki balio du, kamion bat, auto bat edo zin konpontzeko eta alderantziz, ez dut uste kamion bateko eta makina agrikolan konpontzen badak jakingo dutela. Zerengatik? Porque aize velozia gehiago dituzte, aize elektronika gehiago, aize opzion gehiago dituzte, eta autogeniztu konparatzeko ikere, ez dela eta gero aparte dituen makinari giretik ondotik, denak badute bere teknologia bai, desberdina. Hori da, usten dutelikan edozein gauza moldatzeko Arozberrin, badakite hor barruan daudenak, azkenean gauza zailak izaten direla, eta zuek hortarako zaudetela, ez? Erronka baten aurrean aurre egiteko eta erantzun bat emateko, ez? Bai, hau nizan diz, ez dut, ze garesti den, bai, baina ohartu behar da, nahi duzu puntuan egon, behar duzule izin ekipo diagnosisak, behar duzule beti lizentzia batzuk urtero pagatu, kantia handi bat, behar duzule beti kursuak egin, oso obligazionez behar duzu kursuak egin, bi personak aten dire, igual, 500 kilometro, egitea kursua, ez da pasatzen dute, dena kostatzen da, baina ez baduzu egiten, ez duzu gero konpontzen makinariek, hori da. Bai,
prestatu behar da. Bai, Iruña herrian ere ikusentzuleak baditugu eta bereiek ere ikusten dute, ez? Arre ondo hortan Arozberriko banderatxoak, zuen pabellona hor ere, eta nire baduzu zuen nekazari eta beltzainak fidelak direlak eta erantzuten dutenak, ez? Ezagik, behar bada beste perfil bateko nekazariak dira, baina Nafarroakoak, Euskal Herrikoak eta zuek ere deni zerbitzu eskaintzen dizu. Bai, dudik, pixkanaka, kostatzen da lehenbizia, baina gara ezagutzen ematen, zerbizio ematen, konfiantza ematen, eta gero eta nekazariek eta, agrikulturen ez bezala, tatora handia dira, makina handia dira, eta pixkanaka gara gero eta gehiago osatzen, eta oso posi gaude, bai. Bai, hango lur saia, diferentea dire, han ere egiten dutena, biltzen duten ere askotan, zituak, zerealak, eta desberdina da, eta lan iteko beste modu bat ere, ez? Bai, dudik, bai, ez dire, igual kontinua itzen urte guztian, itzen dire epoka batzuten, bai, ez dela. Eta gero traktoriak, bai, egunetik, egun zaldiko tartean dira, handia dira, orden terreno handia dituzte eta beste modu batera egiten dutela, bai. Bai, badakizue, hemen Arozberrin, adibidez orain Iruriten gaudela, eta edozein zalantza, edozein duda izan ezkero, edozein galdera bertaratu ezkero, Jesus Urrutia eta bere lankideak, aski gustora atendituko zaituzte eta bitartean zuek beti bat baserritarrak segi lanean, ongi izate, eta espero du istanten gauzak hobera joatea, ez da egoera erreza inorrentzat, baina lehen sektorean lan egiten duen antzat are gutxiago eta da berdan artean lortzen den buelta emate egoerari. Bai, dudik, beharrezkoak dire, nekazariek egabe ez dugu jango, eta denen artean apoiatu berko ginuke, beren produktuak konsumitzen, hurbilekoak albarime da, eta denak ekipo bat indezagon, bai. Eskerrik asko, Jesus, ongi izan da beste bat arte. Nire eskeztu behin, nahi duzen artio. Oraingo honetan Miren Meokirekin gaude, badakizue bera Baztango udaleko hondakin teknikaria dugula, eta Miren zu beti bezala zurean lanean, eta egia esan organikoak kudeatzeko, pixka bat, beste aurrera pausu bat eman duzue, lehen ere bideratua zenuten, baina beti ere etortzen den guztia ongi etorria, eta zuk azalduko diguzu ekixo zer da egin duzen oraingoan. Bai, erran bezala, hori da aukerak ematen segitu behar dugu, eta gure datuak hobetzen, eta gehien bat kontenedore berdera botatzen dugunoi murrizten. Orden zentzu hortan, organikoa bereizteko aukera berri bat, edo genuen aukeretako bat indartu dugu kasu hontan. Konpostaren aukerak hor segitzen du, jendeak bere etxean konposta egiten aldu, edo auzo konpostaguneak ere indarrean segitzen dute, eta kasu honetan egin duguna da kontenedore marroia, marroi gehiago jarri. Orduen, Elizondon adibidez, herrigunean puntu guzietan izanen daia badago ja kontenedore marroia. Kasu honetan, Elizondoko kasuan kontenedore erekia da, hau da tapa txiki bat badu eta edonork erabiltzen aldu. Beti ere bertara gai organikoa bota behar da, baina bolsa etxien. Eta Baztango bertze zenbait herritan ere, handitu da edo ampliatu da kontenedore bidezko bilketa, kontenedoreak jarri dira, baina kasu hauetan giltzatuak daude. Bai, hori da azkenean, egiten den guzti hori esan duten bezala ongi etorria, baina garrantzia eman barzaio, ez? Askotan jendeak organikori birziklatzea ez dio garrantziarik ematen, sartzen du betiko poltsan, eta azkenean beste gauza batzuekin batera kontenedore berdera joaten da. Baina, konstiente izan behar gara, kontzientziatu behar gara ez, pixka bat arrazoi asko direla, ingiru-giroa ere zaintzeko, eta beharrezkoa dugula ez, ongi egitea gauzak. Hoi da, orain dela urte batzuk arte, kontenedore berdea izan da organikoa eta gainerako handako kontenedorea, eta txip hori aldatu behar dugu, jendeak ulertu behar du organikoa ere frakzio birziklagarri bat dela, eta berdetik atra behar dugula. Orduen, orain badago kontenedore marroian aukera, edo erran bezala bertze aukerak ere hor daude. Berdetik atera behar ditugu birziklagarriak diren frakzio guzie. Orduen, jendeari ikusarazi behar dioguna da, kolore desberdinetako kontenedoreak, gauza desberdinak biltzeko jarriak daudela, eta kontenedore berdera botatzen duguna nola edo ala murriztu behar dugula. Orduen erran bezala, birziklagarriak diren frakzio guziak organikoa barne, kontenedore berdetik atra behar ditugu. Eta hori dela eta eman dugu egin dugu bertze aldaketa bat ere, eta kasu honetan da kontenedore berdeko ahoa txikitu indugu, murriztu indugu. Orduen, jendea ohartu dadin bolsa handi batekin eta birziklagarriak diren frakzioekin etortzea ez dela posible.
Orde mugatu dugu berdea erran bezala helburu horrekin. Berdera berez birziklagarriak ez direnak bakarrik joan behar dire, eta frakzioi oso txikia da, eta oso gauza puntualak dire, berez hau txiki batekin, eta noizean behin atratan nahikoa izan beharko genuke. Bai, zeintzu dire azkenean onurak organikoa ongi kudeatzeko edo ongi birziklatzeko. Ze onura ditu gizartearentzat eta ingurugorarentzat? Onurak dire denak. Azkenean negutegi efektuko gasak zer suposatzen duten eta munduan zer pasatzen nahi den agerikoa da, eta organikoa bereizteak negutegi efektuko gasoien murrizketan laguntzen dute erabat. Laguntzen du baita ere organikoa birziklatzen baldin badugu, lurrera bueltatzen baldin badugu, lurraren kalidadea hobetzen laguntzen du, desertifikazioa eta lurrakin ditugun arazoak saihisten laguntzen du. Era berean, erran bezala karbono emisioak murrizten ditu, lurperatu behar dugun frakzio ez birziklagarri hori murrizten du, onurak erabatekoak dire eta gaur egun gauden egoeran egonta ez dugu bertze aukerarik. Bai ala bai egin beharreko zerbaita. Bai, kontenedore arrunt berdera botatzen durikan persona batek boltsatxo bat. Pentsatu behar du bi aldiz ez, benetan hemen botatzeren izena onat bota behar dut edo dana birziklatzen al nuen. Berez barko zen kontenedore berdetan. Hori da, pixkat jendearengan piztu nahi dugun, ez? Jendea jarri nahi izan dugu situazio hortan, hau txikiak jarri ditugunean, eta bere bolsa handiakin etortzen den horrek pentsatu behar du. Ez da sartzen, zergatik, ez? Zer egiten nahi naiz, edo berez, errefusan frakziora bota beharko genuke bakarrik izetxa pasatzean etxean biltzen duguna, aspiradora ibiltzen bali badugu, aspiradora poltsakin ibiltzen bali badugu, aspiradoran poltsa, noiz behinka hausten zaizkigun plater hori, plater bat, kristalezko baso bat, ez beira ez den kristalezko baso bat, ez dakit hortzetako zepillo bat, beti organikoa ez bali bada, ez dakit gauza oso puntualak, metxero bat, gauza oso puntualak, osagai desberdinez egina daudenak, edo berez birziklagarriak ez den frakzioi, errautsa edo gisa hontako gauzek, orden erran bezala. Oso puntualak dire gauzek, baldin eta xatarrak ez baditugu etxean. Adineko jendea balin badugu edo aurra balin baditugu, xatarrak bai eta sanitarioak ere errefusan kontenedorera joan behar dire, eta kasu hortan bai sortzen dela kantidadea eta maiz atrabarreko zerbait, baina horrez gain, ez badugu, gure etxean aur txikiak ez balin badaude edo adineko jenderik ez badugu, berez errefusa atrabarko genuke hilabetean behin eta bolsa txiki bat. Bai, hemendikan ere pixka bat, deialdi bat egin ez, azkenan bastanen badakigu landaetxeak haunitz badirela, eta sortatu izan du da beste eskualde batzuetan ere kontenedore berdearen ahoa itxi dutelikan, txikitu dutelikan, landaetxetara etortzen den jendeak azkenean boltsa betetzen du, ez du berziklatzen, eta gauza okartzeko oraindikan, nola otekan ez den sartzen zerrete dute, karrikan lurran utzi. Gero, katuak, zakurrak etortzen dire, eta dana zabaltzen da, karriketan zehar. Ez pixka bat, ez da guk eruneroko itxura horiek ere mantendu behar ditugu, ez, joaten garen lekuetara ere, ez. Eta hori gertatzen alda, hau txikitzen bada, eta jendek ez baldin badu lekuri sartzeko, batzuk bereziki kanpotarak lurrean ustea, ez. Pixka bat, landaetxeen nagusieri ere, pixka bat, komentatu ez, kontzientziatzeko jendea, bertan informazioa jartzeko eta birziklatzeko ez, bertaratzen den jendea. Bai, nik ez nuke erranen, ez dakit, landetxeetako badugu ohitura handia ere kanpokoei errua botatzeko, eta ez dut uste ere landetxeak direnik hemen gaizki egiten duten, ez bakarrak, ez egiten dutenak ere. Gu landetxekin ja, daramatzagu urte desente lanean, eta landetxea haunitzek eskaintzen dute ja hondakina bereizteko aukera, haunitzek badute beren konpostagailua, folieto berezi batzuk ere egin genituen turismo jasangarria bultzatuz eta landetxetan badute aukera bezeroi informatzeko non bota behar duten eta nola bota behar duten zaborra. Orduan zentzu hortan, guk bereziki ez dugu holako kalterik sumatu landetxeen aferaekin. Bertakoak gara nik uste dut ongi egin behar dugunak, eta landetxeetakoa edo turismoarena puntuala izanen da, eta bai egia da oporretan joaten garenean, hau nintzen azentzen zaigula egunerokori eta burutan izan behar dugula. Baina bertakoak gara ongi egin behar dugunak, eta gure ingurua, gure bailara babestu behar dugunak, eta gure gain dago erantzunkizun hori. Bai, eta inguru giroa babesteko, ez da aski gure herrian ez, joaten garen lekuetan joan da ere, inguru giroa hor dago ere. Bukatzen joateko pixko bat traste handiak ez, jendeak
berziklatzen du, plastikoa bere kontenedorera, kristalak, olio zikinak, pixko bat dana joaten da, eta bapaten iristen da etxean garbiketa bat egiten dula, eta traste zara handi batzuk dituela. Nora deitu behar da, nola kudatzen da? Bai, traste handien bilketarako badugu traste handietarako badugu bilketa berezi bat, telefonoz deitu behar da, atez-ateko bilketa bat da, telefonoz deitu behar da, zerrendatzen da zer den bildu beharrekoa, eta pasatzen dira eske. Enpresa berri bat sartuko da orai lanean, espero dugu, maiztasunak handituko ditugu, eta espero dugu zerbitzu honek hobe funtzionatuko dula, baina jendeak ere errespetatu behar du, telefonoz deitu behar du, eskaera egin behar du, traste handia biltzeko, ez dira inoiz ere kontenedore puntuetara atra behar, eta ere erran nahiko nuke, udalak eskaintzen duen traste handien bilketa zerbitzua dela etxe batetik normalean atratzen aldiren traste handi horiek biltzeko. Hau da, izaten alda, mueble bat, sofa bat, frigorifiko bat, edo eta pilatzen alditugu bizpairu gauz, edo bospasei gauz, eta horiek. Baina traste handien bilketa ez dago bideratua norbaitek bere baserria, bere etxea hustu nahi badu usketa horretarako. Orden, gertatzen zaiguna da, jendeak deitzen du eta nahi izaten du iaia kamioia beretako. Orden, zerbitzua ez dago hortara bideratua, ez ditugu desalojoak egiten, zerbitzu hoi espreski behar duenak berak kontratatu beharko lukela uste dugu, eta hau da herritar guztiei emateko zerbitzu bat. Orduen, erran bezala bideratua dago hoi puntualki etxe batetik atratzen diren traste handien bilketara. Orduen jendeari ere erran nahiko nioke kasu pixkat emateko hortara bideratua dagoela, eta denak errespetatzen bali badugu bilketa zerbitzuak ongi funtzionatzen aldula eta saizten alditugula traste handi guzti horiek gure karriketan eta gure kontenedore puntuetan. Bai, garbi geratzen da miren zalpen guzti hauek, eta jendea badakigu azkenean guztion ardura dela, norberak gauzak ongi egin behar ditu, guztion artean dana zaintzeko eta ongi egiteko. Eskerrik asko miren, da beste bat arte. Esker mila zuei. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude oraingoan, eta gurekin enba sindikatuko idazkaria den Xabier Iraolarekin gaude. Eta Xabier, hortxe zaitugu Burubelarri lanean, Gipuzkoa aldean. Eta pixka bat martxoan sartu berri gara. Eta ez dakit, pixka bat enba sindikatutik ze aipatzen alduzue, nola doa urtea, denbora gudo pasatzen da, eta martxoan izaki nola hasi duzu urtea, eta bat nekazari eta beltzainak. Urtea, eta aurreko urtea, 2021 eta hori, nolabait baldintzatuta dago ekoizpen kostuen igoeragatik, ez? Igoera horrek erabat baldintzatzen du azpisektore guztien errentagarritasuna, ez? Ze azken ez da bakarrik pentsue, eta beste forrajeak eta hori dena, baizik eta baratzagileentzako ere ongarriak eta beste plastikoa, argindarra, negutekitarako argindarra, jezteko makinerin argindarra, kalefazioarako, ez? Orduan, hainbat momentu horretan input guztik daude erabat erotuta. Eta arauez kanpo eta nolabait erabat itxotzen jendea. Batzuk erresago dute nolabait hori, igoera hori reperkutitzea konsumitzaileri edo bigarren urrengo kate begiari, baina beste batzuk ez. Eta orduan hor dago, desfase hori nola lortu zure itxomena hori edo zure kostuek edo hori nola trasladatu urrengoari. Kasu batzutan, esaten den bezala, da kooperatiba batei, edo industria batei, edo denda batei, eta beste kasu batzutan da zuzenen konsumitzaileri. Hori da, guain dakeun erronkarik nagusina. Eta horretarako, mai gainen dakeu elikagaien katearen legea erreformatu berria edo, oraintxe berriztatu da, eta horrek, ze tekine emango diun, ze lorpenak atera ditzazkeun hortik. Eta hori da pixa bat
gure erronka nagusia dira. Bai, beste gauza azkenean, bueno, epean egoera luzatzen dela, ez? Gauzak behin garestitu ezkero zaila da merketzea eta, bueno, pixo bat... Eske ekoizpen kostuen edo inputen etorkizune aurrea begirare oso beltza da. Ze azkenen, horrez bakarrik merkatue konsumoa hilo indala, baizik eta espektatibak eta espekulazioa hori da nolabait erotu arazten duna dana, merkatu osoa. Ze hemen danak esaten nahi geha, 2030 edo 50 munduko populazioa ezakitzen bat hiloko dala, milaka milioi igoko dala, eta horrek elikagai gehiago beharko dituela, eta espektatiba horren arira, beste orain arte beste burtsa batzutan edo beste atal batzutan lortzen zuten etekina edo diru hori inbertsio fondoak orain elikagaietan sartzen nahi. Eta horrek, beraientzako onura bat izan daiteke, baina benetan input horiek behar ditugun jendentzako izugarrizko alukeri da. Bai, hor badira azpisektore desberdinak, esan duzun bezala danari ez die berdin eragiten, adibidez, hartzaiak, gasnatik dutenak, gasna ekoizten dutenak, salmenta demagun zuzen egiten dutenak, horiek adibidez, hobekio dire, ez? Ze azkenen horiek erresago dute, esan den bezala, trasladatzea konsumitzaileri. Baina, hori teorian horrela da, ze frenten daukezuna konsumitzaileen parte bat, sensiblea da eta baloratzen du bertako elikagaiak eta jatorriz izendapenako hori dielako, eta hori baina beste askok ez. Eta orduan, segun eta zenbateko ekoizpena daukezun, batzuk baloratuko ditu eta beste batzuk nekez. Eta hartzaien artean ere, gaztandegi industrialetara bere esnea entregatzen dutenak, horiek komeritan da ditze. Ze azkenen horiek ere, momentu honetan, guk orain dela gutxi biligea gaztandegi horiekin hitzitzen, eta hartzaiari input guztik kontutan hartuta, 10% hilo zaie, eta esnea 2%. Eta gau, behaiek esaten dute, ezin dugu gehiago ordaindu. Ezin dugu, ze azkenen argindarra, fabrikako argindarra iointzaio, etiketako gaztuk iointzaizkiu plastikoa eta horiena. Hori danak, eta gasoie, eta ez? Hori, ilo zaie eta ordaindu egiten dute, baina hartzaileari ilo egiten zaio 1% eta 2% bakarrik ordaintzen. Eta orduan, hor dau. Baserri bakoitza, familia bakoitza, kasuistika bakoitza mundua da. Zorionez, porque bestela danak berdin ingo bagenu izugarrizko. Pixko bat, beste albiste ona edo alde ona, urten zorionez ez, txotx demoraldia modu batera hasi zen, eta badirudia normalitate relatibo batera bueltatzen ari garela, eta sagardogileak, sagardotegiak, zorionekoak momentuan. Kontutan eduki behar dugu, sagardotegi askorentzat txotx kanpaina, hau da jatetxea, dala etekin gehien erakartzen diena, ekartzen diena. Eta orduan, botila hutsetik oso sagardotegi gutxi daude. Eta orduan, botilarekin gehien bat lan egiten dutenak, horiek distribuzioarekin lan egiten dute, dendekin, ostalaritzarekin, eta hori dena, baina, txotxa kanpaina egiten dutenak, horiek bere etxeko jatetxen egiten dute lan batez ere, eta horiek die, pixka bat momentu honetan arnasaldi bat hartuko dutena. Jasoko dutena, azkenen, boteiek ematen ez dienak, maiek ematen dirako. Eta gero garbi dagoena da ez gaur egungo nekazari eta biltzainak izugarri profesionala direla, garbi dutela ez hildotik lan egin, kalitatea, zirkuitu laburra, eta ezin zaie deus kontra beraien eman ez, esan. Azkenean bere esku dagoena ongi betetzen dute eta pixo bat impotentzia da realitatea ez. Egia da ere esaten dugunean zirkuito laburrak eta hori da ideala, danak nahiko genuke gutxi produzitu, etxe bertatik saldu eta aldan prezioik hobenak, baina hori ez da realitatea. Realitatea da etxea gero eta jende gutxiko etortzen dela erostea,
gero eta lehiakorragoak izan behar deula, ze azkenen merkatuan ere lehiakide gehiago daudelako, bai bertakok eta bai kanpokok. Kanpokok ere moitu egiten die, eta sagardoa beti kanpotik bator, baino gazta ere bai, haragi ere bai, eta orduan lehiakide gehiago dituzun eurren moitu barrakezu, eta distribuzioak eta dendatan ere egon beharrakezu. Eta orduan, bakoitzek ikusi behar du, betik esaten dena, ez dago irtenbide bat edo planteamendu bat baserri guztietarako baliko duna. Bakoitzek ikusi behar du, zenbat lurre dauken, ze ezaugarri ditun lurre horrek, eta gero baita ere, etxen ere, eskulan aldetik ze panorama daken. Batzu badaude, bakarri daudenak, eta erabat mugatuta daude, bere ekoizpenen edori, eta beste batzu, jendea dute etxen, eta prest daudenak lan egiteko, eta lurre gutxi dute, eta orduan zerbait intensiboa jo behar dute, eta beste batzuk azalera handia dute, eta jendea dute, eta orduan, horiek norabaiteko planteamendu estensibo bat. Eta merkaturatzerako, berdin, gertukoa, kontsumo taldeak, baino dendak, distribuzioa, orduan, bakoitzek ikusi behar du, zein dan egokien, planteamendu egokina bere errealidaderako. Eta, bukatzeko, Xabier, mezu itxaropentsu bat, edo esaten aldugu bai nekazera biltzaileei, bai kontsumitzaileei. Nik uste, egoera delikatu izan arren edori, iruditzaigu azkeneko pandemiaren ondorio historiana jendeak balioan jarri dula elikadura, eta nik uste gehiago apreziatzen dela bertakotasuna. Horrei helduta, gure irtenbidea hortik egon daiteke. Baina, klaro, behar deu konsumitzailearen konplizidadea. Hitzetatik, ekintzetara eta karterai heltzen dienen horre ere nolabait hitzez esaten duten bertakotasunaren aldeko eta kalidadaren aldeko apustu hori erosketak egiterakoan ere hori gauzatzea. Eta alde horretik itxaropentsu izateko moduko geha. Horrela, Xabier, garbi geratu da, zuen ikuspegi interesgarria, eta espero dugu gauzako bera joatea, denon beharra bai dugu. Bai. Eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko zui. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.